pie, arkondararik, frakadalako erdilek, da, igual aitenak ero, egiteko bat, da, brusie, brusatxo bat, ondain egun bireneko brusatxue, da, aparketak jo, aparketak osori sekule bez. Beti aportu da, emendik egu bigotik urtena da, zulue, da, azpitik eta dana, da, beti hankabustirik eta beti eskaz. Gubo ezkeuken argirik eta zabe. Eta jaboia torre gauzuk etxin itxegen duen. Zutatzakin? Hombre. Zuek lixibiet egizuen? Hombre. Klaro que bai, ni askotan fandan hau. Hori, lehen hau pantano egon da gero bebai, eh? Pantano eskinara, hartu erropia, hemen da etxekua eta aldemenekuai garbitzen dutzen, hor taberna aukena. Horrek ordan jutxu ustien da, fan pantanora apurtu arrisak ine izotza eta garbitzu. Izotza, oza, neguan? Neguan. Epela guntzuko aurra, eh? Hoxe, sartzeko bezala. Hemen pantanue hoin dago hartuta, baina hor dauz, horraspian dauz, olorik edarrenek edarrenak, horraspi guztian. Hori bai esen salapera galanta hori ailegatu zanien. Gaur, posik gauz, pantan horreri. Uzpozu horreri begituta eta jentiek alako polite esaten dago, baina guretako esen zan, eriotzi esen zan hori etorzanien ona. Egin zuten hau nien ama hau beti, taka, badabita egiten. Eta gero baskar dortu arte, bukauren bat bai, amarretako horiek gero. Garrosu naiten gabar, talu ero, morokile ero, morokile bakir zer da. Ero esne sopak. Kantuek eta egiten gabazen, da gero, ba, zelan kofradeko zer guztizik egingo zela, da batego gezori palauen, ero hilten bazan be, estandartiegaz joeten ginen etxera nion da ekarri, eta gero, ba, el mes de mayo esaten egin, ba, mes de las flores, ez da, ba, hil guztizien kantuek eta egiten gabazen. Atxabaleta eta Mondrago oin ez torten ziren, ona. Gitarra asko, bai. Bai, jode, alminara eta alminako fiestak eta... Dan horku. Sekako fiestak unaiten zen. Urte baten edurra asko ine bana. Edurre orduen denporan oin baino gehizik dene ban. Da, karo, ez eguezen... Kitani bezik eta alako zerip ez eguen. Alako... Ze orduen... Alako aparatorek, diputazioak eta zeuken alako trasterik. Da, orduen denporan, ba, usteo degon ginena, hile beten guru, ez ni erun barik egazteire, da, karo gentil harri eguen, bai hemen, bai otzan dizion, da, inzan bidia edurreken zen, bidi inzan hemen diotzan dizora, Auzo Bierrien esaten dana. Auzolanien. Bai. Bueno, Auzo Bierrien herrize joetan zen, herriko jente dana, Auzo Bierrien. Arte nori lako ba, egurrek ekar bidier, o auro, Auzo Bierrien. Da, nardo gomaten noien. Da, jo, egio, esposi. Lehenengo gerri, ba, etxien tirokaz da. Gerra den poran? Gerra den poran, antxe gengo zen, etxien. Nafarraten, da goitik, ba, gu behien egozen, bengo zen. Eta frentia neuzan? Bai, da orduen, ba, astuen otzaratan irunuzkun oraldera, lehenoko gaban, dantxe oralden, beste, baserri bate. Ja, oraldera? Oraldera, bai. Anumiak, asto otzaran sartu eta bai. Oraldera? Bai, iru lau, un tiko txuek. Baina, Inazio, beste bat endoku zerien, Margari beste bat, beste arraba bat noken gatzan, da Inazio, da bestie zerien dau. Bastida. Riojan. Bai, haizik, laurok. Laurok, biotxada da sartuta. Bai, bestiek danok krizio bezko duzen da. Bestiek honek danok krizio bezko duzen. Legutian hau ere, zerakin gorritzek esan got. Gorritzek eta erreketiek eta danake, txertuta. Dago erdi zen, eh? Deurek eskina guztiek hartutak esan. Da,
handez gau, joan ginen, goiz batien basanuz, baina joan ginen, azte beton ginen, kiruek eta gerran da, soldoek ikusien da banakin, jateko esertxo barik. Ez nire bat zen gutzen zerari, behizei, da soldau batzuk aukezen guraitek, izaunek, maringuek erorkuek. Da pastori ezelan zen guraite, ba horre zaututa zeren, daik etorten ziren etxera, soldauek. Eta eurize eta edurre eta otziten eban, da gure etorten ziren, frakasiketzen, da berotzen, da euskera zaikiten alien. Daik ekarten uzkuen oge. Aha, oge, euren aurrez sobretan zen ekarten uzkuen. Dez nia zer zeien, da ara, joten ginen auzo batera, hanbe eusen beste beratzi ero amarre eustak ez da hanbe. Familia hundize, da gurozkin patizo bat euren, da bentana batetik jatziten ginen, eta juten ginen horratxera. Dadanak oten ginen han. Arantzazuko jaizi. Da mesetan gengo zen danok. Eta mutiko batek behizin edo beguan da hake ba entzute ben erreketik hau eta erreketik hori eta etzien zer zer entzun da ni baino gaztioa zen erreket mutikoa, mutiko mahoa. Eaz. Erreketitato sartu zen Elixara bildurtuta da abadi bueltaine benzen zelan mezi izatezan ormara begire baina bestalderaien geldi danok, geldi da mezi gelditak bukatu zanien ba, urten bier danok da danagoan kopolta, menditxo guztizek erreketez da soldoz beteta, ez alezen eran zera hartu bidurela. Da, danok, Elixa urrien egoan oran arkuen horma urrien, da zegoan ba, landatxo bat aurrek aldien, da han erreketiok fusilekin danak. Gaur, hilia dan, orma kontran, ze guztete genuen nien, orma kontran, ipinita danok. Da, lerengo, nebre anaia, venga, uste, joder, se pregunta un zin, kamo se llama, pues agapito biteri, venga, con nosotros. Joder, bigarren aite, abe aparte, horrekana. Gero beste bezino bi, da bosgarrena abadie. Aparto hori zen. Da, bidien doiezela, nire anaiek entzun utzien erreketi eri. En tal sitio los vamos a liquidar a estos. Da, leku eta dana izenta utelkien. Horra harakan, menditxo bat egon lehen. Dan menditxo ostien egon txaraka bat edo baso bat. Da, allí los vamos a liquidar. Da, batzuetan lagunek, gaztetako lagune, ba, agero falangista izan, frankogaz, da A entera usan, zelan nera doi ezen danak detenituta, da bider urten eben, kotxiegaz. Con esto respondo yo y estos alante, estos alante, da asalba utzin bizize. Hilten gezin gura ite. Hilten. Da nik abizion utzela ero erregular, amak esaten uste, zauk esan tezun nahi, teitzak ustan horrik izono. Da salto ima, bueno, bera pila bauken, ze pene bauko, zera zan hemen jefie. Aia? Bai. Ba, entarat saldoan da gorde izan, da gero soldo hiri izan da gure amak, da bien txutzen martxetan. Ba, brigada bate zuen nutzen gure txiri. Na, koño, gu gauzen kortan. Gente asko, batalla gogorna San Andres inguruen erosan, batalla gogorna hemen izen zan San Andres egunien. Da matadara osaba baten etxera gugitzen, hamen osaba batera onduen, kamino batetik bestera. Da gara nugitzen gabera ino, da hor gabien gugitzen gamarrara. Gero gamarrati monasti irugunera, eta nugitzen zen ba, bastante denpara. Eta urte betero amaitu hartu inoen. Eta gandabak
Ganadu que zabalduin banatiamak eta danak ileu iezen erreketiek. Gure aite erun noien lotuta, otubrien zera betxekin doiela hartu eta lotu, arbolari lotu eta jota egurre. Begi bat itxe ondatu zen, alboa ginepe bai. Eta hori nortzu? Ba, guardar zuilek. Gerra denporan, hogeta maixe izen. Da gero, eru noien Gasteizera eta kartzelara, da gero pena de muerte gaz egon zan. Baina beha, lan nien da bilen arrokota? Lan nien, horien behitzekin solora lan zen. Zera zalako, udaletxeko kontzejala zalako. Haro, nazionalisti zelan zan, PNV-ko zelan zan, ba... Kupue pago, ez entrego, inbizan. Entrego. Patatie, babie, hartue, da garixe, entrego, inbizan. Da, deklara, inbizan, ze zenbat, erein zenbat etari ereitxe zemen, da gero zenbat hartze zemen, da hori kontrolauta egoen, gobernotietana kontrolauti, bueno, baina al último. Oiniz, eudan, berrogetamar kilometro da, zelegurtian oti bilbora. Da etorte ziren, fabrikako rodeamientuekin, goitxiberakein, goitxiberak. Da horrekin agatxo batekaz, takarra familia, zuek etorte ziren, horra, basarriz da, etorte ziren. Da hori xo horik ezeuen, da patatak egozi, patati egotezan, patati ezeuen hainbeste kontrolauta garizimo benbe, patatie zu itxe horien, bai, bat zuen, patatie egozi, eta ez ni ugeri eguen, orduen bai, ez ne behitxek eta gurien bebe bai amairu amala gote ziren, da ez ni eta ez ni libre eguen. Da, bakitzu zelan jate horien, ez ni patatak egozi, kendura, da ez ni botate horien, ez negozi ziren.